Hauek dira neurri zehatzak edo gure praktika zehatzak gaur hemen azalduko ditugunak. 8 dira. Lehenengo 3 dira permiso retribuido edo ordaindutako baimenak, baimen egunak. Ulertzen dugu lehenengo 3 batez ere duten balioa dela aipatu dugun lehenengoa. Familia eredu desberdinak aintzat hartzearen hain justu ere. Edoskitzearenak gehiago egiten dio referentzia gurasotasun eta haurzaintzari. Eta gero dauzkagu lanaldi murrizketak, eszedentziak eta eszedentzia motzak edo lan kontratu eteteak. Eta hauek bai nolabait ere bide ematen dutela berriako langileek bereien bizitza personala garatu dezaten. Nolabait ere bereien profesion ere eten bat edo murrizketa bat eginez, beste behar batzui erantzuteko. Eta azkenik etxetik lan egiteko aukera dugu, baita ere kontziliazio neurri bezala ulertzen duguna. Ezkontza baimenari buruz, berriako lan itunak eta lehenagotik ere referente bezala ipatu dugun Euskaldun egunkariakoak, argi uzten du, ezkontza ofizialik egin gabe baimena hartzea egongo dela, bikotea edo zein moduta osatuta dagoela ere, eta ematen du pauso bat eta aitortzen die baimena hartzeko aukera langile guztiei, baita bikoterik ez dutenei ere. Orduan, nolabait ere familia eredu zabalago baten alde. Eta orduan, ezkontza izan ala ez, edo bikote izan ala ez, langile guztiek dute baimen hori. Erditzeagatik baimenean gauza bera. Bikoteari ez ezik, amaren bizilagunari edo nordela ere, baimen hori onartzen zaio. Eta gaixotasun eta heriotza baimenen kasuan, zuzeneko familiaz gain, lagun min edo etxekideen heriotza edo gaixotasun kasuan, langileek baimena ere hartu dezakete. Orduan, aipatu bezala, irutzen zaigu dela, balio dula nolabaiteko familia eredu zabalago baten aitorpena egiteko. Edoskitzeari dagokionez, legea jasotzen duen baimen bera da, gure lanitunak jasotzen duena, baina zabaldua. 9 hilabete arteko izan beharrean, aurrak urtebete egin artekoa jasotzen du gure lanitunak, berrian. Gainera, langileak berak erabaki dezaken metatu nahi duen edo ez du enpresarekin adostu beharrik, eta metatzea erabakitzen badu, hilabete osoko baimen bada, hilabete naturala. Honek zuzenean gurasotasunari egiten dio kontziliaziorako mesede. Lanaldi murrizketai dagokienez, lan itunak, printzipioz horrez du pauso bat gehiago eman, legeari begiratzen badiogu, baina bai praktikak. Azken urtetan, lanaldia murriztea askatu duten langile batzuk, ez familia zaintzarako, beste zenbait zereginetarako, behar profesionalei erantzuteko adibidez, bestelako proiektuei, eta horiek ere, nahiz eta lan itunean oraindik ez daukagunala jasoa, bidea izan dute. Eta azken urtetako eskaera guztiak ahalbidetu ditugu urte hauetan. Ulertzen dugu neurri honek eta gero aipatuko ditugun beste biak, posible egiten dutela bizitza pertsonalaren garapen bat. Pertsonek hartzen dituzte neurri hauek, zaintzaz aparte, izan daiteke proiektu profesional bat aurrera eramateko, ikasketa desberdin batzuk egiteko, edo dana delakoa. Borondatezko eszedentzietan, erreztasuna da, berriaren kasuan, zaintzarako eszedentzien kasuan bezala, hauetan ere lanpostu bat gordetzen dela. Orduan, gero ikusiko dugu maitzetan, baina eszedentzia eskarako purua handia da. Eta eszedentziaz gain, legez eszedentziak 4 hilabetekoak izan barrutenez gutxienez, errezten da kontratu etete motzagoak ere egitea, guk baimen bezala ulertzen ditugunak. Eta hauek ere langileak eskatzen dituzte eta erabiltzen dituzte proiektu personal, profesional desberdinak aurrera eramateko. Eta azken neurria etxetik lan egitekoa da, lehenagotik geneukan indarrean, baina 2015ean sistematizatu genuen, prozedura txiki batekin, eta gaur egun 18 egunez lan egin dezakegu berriako langileok etxetik. Gainera plantilla ia osoari eragiten dio gaur egun.